Ba, lurraldetasuna lurralde batean dauden pertsonak eta pertsona horien artean sortzen diren harremanak harremanak dira eta harreman horiek arautu, antolatu eta ez bakarrik pertsona horiek gainera harremanak dituzte bizi diren lurraldearekin eta sortzen dituzten baliabideekin eta lurraldetasuna azken finean da, bueno, geure kasuan, ez? Ba, Pirineo aldeko bi alde honetan bizi garen herritarrak, ba, nola nahi dugun gure arteko harreman horiek antolatu, nahi ditugun harreman alditugun sendotu, indartu. Nik pentsat horrela ulertzen dut lurraldetasuna. Bai, ni gaineratuko nuke, bi zera horiek, ez? Bi faktore horiek. Gizartea, jendartea alde batetik, bestetik esaten duzuna, ez? Lurraldea, espazioa bera eta interakzioa eta gizartea berak bere burua antolatzeko duen modua, ez? Hori ere garrantzitsua da eta baita ere igual lurraldearen etorkizuna bermatzeko beharrezkoa da proiektu bat adostea, neurri batean, handiagoan ala txikiagoan, proiektu bat beti dago indarrean. Baina, hoberena izaten da, etorkizuna bermatzeko eta gainaz helburuak finkatu eta jendartearen, lurraldearen eta jendearen berdintasuna eta ongizatea bermatzeko proiektua bera ere adostea. Bai, dudarik gabe. Eta lurraldetasun horretan ere aniztasuna egoten da, ze jende diferentea egoten da, eta lurraldeak ere diferenteak izaten dira. Eta hori guztia antolatzeko behar ditugun tresnen inguruan gogoeta egiteko aukera ematen digu lurraldetasunak ere bai. Lurraldetasunaren auzia, kontzeptua, dinamika askotan nolabait zea jarri da elkarrizketan globalizazioarekin eta korronte batzuk esaten dute bi gauza ezberdina, nolabait kontraesankorra direla, ez? Eta hor badago beste korronte multzo bat zeinak esaten duen lurraldea eta lurralde tokiko lurraldea, ez? Gu hitz egiten ari garen hori eta mundua, globalizazioa nolabait txanpon berdinaren bi aurpegia direla. Eta hori zergatik esaten da neurri batean nahiz eta gaur egun dinamika asko ekonomiko, soziala eta batez ere ingurugiro dinamikak globalak izan gero eta nabarmenagoa da hori, ez? Ez da hori zertan auzitan jarri behar. Baina dinamika horiek gero gauzatzeko garaian lurraldean gauzatzen dira eta lurraldetik ematen dira erantzunak eta lurraldearen nolabait kudeak eta almena da azken finean, azken buruan proiektzio soziala, ekonomikoa eta ingurugiro proiektzioa gauzatzen dutenak. Horra adibidez jartzen da ere, ez? Estatuaren eta ohiko nazio estatuaren zera, ez? Bideragarritasunen auzia. Eta horren aurrean nolabait tokiko lurraldearen errelebantzia edo esangura handitu egiten da. Nire ustez egia da gaur egun estatuen eskuartze ahalmena nolabait murriztu egin dela, importantea da, baina murriztu egin dela globalizazioaren aurrean eta erantzuna gero eta gehiago tokiko mailan ematen direla. Hori oso evidentea da hiri handietan, baina baita ere hori komunitate oso kohesionatuetan edo kohesionatu diren horietan, nik uste gurea horrelakoa dela, oso identitate handiko tokietan eta hor kudeaketarako eta baita ere nik uste lurraldearen maila eskala nahi baduzu oso importantea dela hor ematen direlako, ez, kudeaketarako eta hurbiltasuneko kudeaketarako tresnak, eta hor gero zerikusi handia du jakina lurralde horrek duen autoeraketerako aukera, ez, subirautza edo burujabetza aukera. Bai, nik horrekin lotu nahiko nuke, hain zuzen ere subiranotasunaz hitz egiten dugunean askotan kontzeptu abstraktua da, baina oso gauza konkretua da erabakitzea. Erabakitzeko ze gaitasuna daukagu gaur egungo mundu globalizatu honetan, ez? Baditugu
mende, hogeigarren mendean hasieran ez bezala, baitugu erakundeak, baitugu erabakitzeko esparruak, baina gaur egun dagoen mundu globalizatu horretan, erabakiak non hartzen diren oso argi ez dago, eta ez dago oso sistema antolatua, goian hartzen diren erabaki horiek, gero guk ere nola bere ganatzen ditugun, eta gure beretzat ere noiz erabaki dezakegun zilegi dela edo ez, ez? Ta, guk uste dugu lurraldetasunaren gogoeta batek, eraman behar gaituena ikustera, beti gora nola antolatu daitezken erabakitzeko eskala horiek, eta hor badira hainbat printzipio, ez? Ba, printzipioz tokiko arazoei, ba, hurbilen dauden ardu agintariek edo erabakiak, ba, normalagoak izaten dira eta hobeto ulertuak izaten dira eta hobeto kohesionatzen dute. Hortik gora, ba, bai, eskala diferenteak daude, baina globalizazioak ematen digu behartzen gaitu pentsatzera, erabakitzeko ahalmen hori, zein erabakitzeko ahalmena bere ganatu nahi dugun, eta ez dugun beste batzuen esku utzi nahi, eta aldiz, ba, beste arlo batzuetan, ba, ze arlotan, ba, partekatu behar dugun, eta partekatze hori ere nola egin nahi dugun, gure erabakitzen maila ez galtzeko erabat. Aztu gabe, aipatu duzun hori, prozesu guzti hori, ba, Europako Batasunean kokatzen dela, gure kasuan, eta zuk esan duzun, aipatu duzun printzipio hori nolabait, Europa Batasunak ere berak aurreikusten du, ba, subsidiaritate printzipioa litzateke, eta subsidiaritate printzipio hori nolabait mugaraino eraman ezkero hori esan nahi du, azkenean, ba, entitate politiko, sujetuak diren entitate politikoak onartu, eta horiek izatea, ba, bere muga jartzen duena, bere buruari muga jarri, zergatik, ba, berak ezagutzen dituelako lurraldeko, bertako lurraldeko beharrak, eta bertako gizartearen beharrak, eta, ba, hor nolabait beti ere, ba, elkartasun printzipio batekin partekatuz, bere, bueno, etorkizuna bermatzeko, ba, tresnariko berena delako printzipio hori. Lurraldetasunak aurpegi diferenteak izan ditzake, ez? Eta guk proiektu honekin egin izan nahi duguna, hain zuzen ere da, bere alde poliedriko hori ikertu, ez? Ze kontzeptu aintzat hartu behar ditugu, ze alderdi aintzat hartu behar dugu, ba, lurraldetasunaz hitz egiteko, munduan, egongo bagina, edo zein tokitan egonda ere, zeintzuk dira kontzeptu horiek, ez? Eta ikusten ditugu, batetik, ba, Euskal Herriaren kasuan esate baterako, historiak baduela, ba, zer esana, ze azkenean Euskal Herriaren historiak, ba, bueno, eragina izan du lurraldetasunari, eta interesgarria dau ulertzea edo aztertzea ze irakaspen atera ditzakegun historiatik geure arteko kohesioa eta lurraldetasuna sendotzeko. Hizkuntzak ere, euskarak ere hainbat mapa izan ditu, eta hizkuntzak ere badu ere zer esana lurraldetasun bat antolatzerakoan, harreman horiek sendotzerakoan. Badago globalizazioaren esparru hori, baina badago ere erabakitzeko tresnak, erabakitzeko boterea, azken finean, nola antolatu behar dugun lurraldetasun horretan kohesio hori bermatzeko, eta azken finean, herri honek berez daukan garapenerako gaitasun hori, ba, alik eta ondoen aprobetsatzeko, ez? Eta hor bai ikusten ditugu, badaudela, hiru esparru. Batetik da, erabakitzeko edo burujabetzaren inguruan, lehenengo erreparatu behar diogula da, guk ze erabaki maila nahi dugun eta behar dugun gure aniztasunak kudeatzeko, gure baliabide kudeatzeko eta gure arteko antolaketa egiteko, ez? Eta gero, bueno, bada beste esparru bat dela, nola partekatu egin daitekeen beste esparru batzuekin eta norainokoa, ez? Zera, dimentsio, barne dimentsioa, nola antolatu nahi dugun gure burua. Aipatu duzun hori, ba, gure burua ze tresnak erabili eta ze punturaino gure erabaki ahalmena izatea kanpokoekin gero partekatzeko, ados, baina hori zertarako nahi dugun, ez? Eta nik esango nuke horretan, ba, igual garrantzia dela, ba, gizarte inklusibo bat bideratzeko, hori nik uste dut nahiko
puntu partekatua izan daitekela ba, oso modu zabalean, ez? Gizarte inklusibo bat, kohesio soziala bermatzen duena, eta baita ere iraunkortasuna, ez? Ba, lurralde beraz fisikoa, natur baliabideak eta baita ere ba, ez? Ba, ingurugiro, zera, baldintza onak mantentzea, beti ere ba, urrengo belaunaldietarako gure lurralde eta erabaki ahalmen horren jarraipena egin ahal izateko eta hor bermatzeko. Eta agian baita ere, pixka bat, guzti horren inguruan lehen aipatu dudan kontzeptu bat da, gure proiektua nolabait adostua izatea, zertara, nora heldu nahi dugu zertarako, eta bueno, pixka bat izan beharko litzateke ba, gure identitatea mantenduz, ba, gizarte inklusibo eta ingurugiroarekin errespetua duena horretara iristeko. Eta bada beste elementu bat ere garrantzitsua dela 21. mendean eta dela nola erabaki nahi dugun, ez? Ze 21. mendean pentsa ezina da erabakiko ditugula gauzak herritarren iritziak eta herritarren parte hartzea aintzat hartu gabe. Izan ere, nahi dituguna da erabaki publiko hoietan herritarrok parte sentitzea. Eta horretan ere bada iraultza txiki bat egiteko beharra eta gauzak bestera planteatzeko, ba bueno, pentsatzen hasteko, ez? Horren inguruan. Euskal lurraldearen inguruko hausnarketa honetan erronkez bueno, pues ba hausnartzen dugunean esan behar da, bueno, pues lehengo hildotik erantzun behar da, ez? Batetik bueno, gure erabaki ahalmenaren bueno, pues zenbatekoa eta zera irizpena irizpenaren inguruan hausnartu beharko genuke, erronka nagusia hori izan liteke etorkizunean ba, guk geure buruaren jabe izatea, ba, gure proiektua gauzatu ahal izateko. Proiektu horretan jakina, proiektu inklusiboa izan behar du, lehen esan dugun moduan, parte hartzailea, eta inklusibitate horretan egon behar da. Ba, nolabait gaur egun ditugun desberdintasun ugari horiek nolabait leuntzeko prozedurak eta tresnak bideratu beharko lirateke. Ba, desberdintasun, genero desberdintasunak, adin desberdintasunak, desberdintasun errenta desberdintasunak eta bestelako desberdintasun ugari leuntzeko bideak zera, ezarri. Gero, daukagun horren barruan, inklusibitatearen barruan daukagun beste erronka bat da ere kanpoko migrazioa, etorkizun labur hurbilan hori daukagulako gainean, nola erakarri eta integratu, ez asimilatu, baizik eta integratu dibertsitatea errespetatuz eta beti ere euskal identitatearen bueno, pues ba, nolabait nagusitasuna bermatuz. Hori ere nik uste erronka importantea dela. Eta zer esanik ez, ba, iraunkortasunaren inguruan nik uste hor transizio energetiko baten aurreko erantzunak behar direla, baina berehala gure herrialdean ere, ze, bueno, gure herri txikia da, dentsitate handiko herrialdea, oso industrializatua gaude eta horren aurrean ere erantzunak berehala hartu behar dira, bueno, kanpoko klima aldaketarako protokolo, nazioarteko protokoloen ezarpenak errespetatuz eta beti ere horiek bizkortuz. Nire ustez. Bai, erronka handiak dauzkagu. Mende berri batean gaude, aldaketak oso arin gertatzen ari dira. Eta bueno, 20. mendean ere horrelako egoera batean bizi izan ziren eta gai izan ziren, ez? Aurre ikusteko zeintzuk ziren Euskal Herriak behar dituen tresnak 21. mendean komunitate bezala irauteko, ez? Gaur egun ere euskal komunitateare euskal lurraldetatik haratago ere badago. Horrek aukerak zabaltzen dizkigu eta bueno, eta arriskuak ere, ez? Orduan, erronkak planteatzerakoan, ba, nik uste dut, hasi behar digutugula pentsatzen zeintzuk diren egon daitezkeen eskenatoki diferenteak. Eta erakundetze esparruan esate baterako, ba, ze aukerak egon daitezke Euskal Herriaren bueno, ba, eragileak eta herritarrak eta erakundeek haien artean elkarrekin pentsatzeko.
Ze orain arte, bueno, ba, gure historiak ekarri gaitu unei oso interesgarri batera, ba, inoiz eki ez dugun instituzionalizazio maila lortu dugulako, baina orain arte ez daukagu esparruak elkarrekin pentsatzeko ba, klima aldaketaz, baina ez Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, edo ez Nafarroarekin elkarrekin, edo iparraldeko herritarrekin, edo nazioartean eki ditzakegun aliantzekin ere bai, ba, pentsatzeko ez. Zein izan daiteke gure ekarpena erronka global horri. Baina horrekin batera, ba, giza eskubideen gertatzen da nidean atzerapena, ez? Eta guk ze estandarrak ezarri nahi ditugu, ze giza eskubideen estandarra ezarri nahi dugu euskal komunitatearen zako, ez? Eta horrek eskatuko dizkigu obligazioak ere bai, eta beraz, ze bete beharrak asumitu behar ditugu, lortu nahi dugun bizitza maila horren estandarrari lortzeko. Erronkak handiak daude, baina nik ebai bentsan niri gustatuko litzaidake gogo eta honetatik ateratzea diagnostiko bat. Esan ez, honet arlo hauetan elkarrekin pentsatzen hasi behar dugu, badakit gauza guztietan ados ez gaela egongo, baina zeintzuk dira gure artean ditugun aukera diferenteak. Eta egongo da beste esparru bat, beste fase bat, ba, aniztasun horren errespetuan eta zeran ba, adosten hasteko. Eta nik uste gainean neurri handi batean hori dela galderaren bigarren aurpegia, ez, aukerak. Erronken inguruko ariketa honen ondorean aukerak ere ikusten dira. Aukera nagusia da gure buru antolatzen dugun neurrian eta diagnostiko partekatuzuk aipatu duzun, zela aipatu duzun, diagnostiko partekatu horretan aurrera egiten dugun neurrian, ba, aukera daukagula bueno, pues, ba, gure burua definitzen joateko eta bueno, helburu estrategiko batzuen inguruko urratsak emateko neurri batean, jakina hasiera batean, ba, nahikoa da ba, diagnostiko partekatu bat, balore batzuk konpartitzea, bueno, ba, elkarrizketa bat izatea eragileen artean, nik uste fase horretan gaudela. Baina nik uste horrekin aukerak zabaltzen zaizkigula, ze guk, bueno, pues, ba, herri bezala izan dugun historia garaikidearen ondorioz, ba, hori faltan izan dugu azkeneko hamarkadotan, ez? Eta horrekin nik uste aurkezten zaigun aukera nagusia hori dela, ba, gure arteko ba, elkarrizketaren bitartez ba, diagnostiko partekatu bat egin, guztiz ados, nahiz eta guztiz ados ez egon guztiok horretan, baina behintzat urratsak ematen hasteko aukera izango dugu. Inoiz ez bezala orain arte. Eta gainera horrek ilusia sortuko du, eta lanean jartzeko benetako gogoa, beraz. Aukera ezin hobea daukagu esku artean. Gogoeta hau hasi ginenean, ez? Eusko Ikaskuntzak bere zuhaitza irudikatu zuenean, Euskal Herritar guztion zuhaitza eta nola elikatu behar genuen enborra eta adar diferenteak zeudela ikusita, ba, konturatu ginen ezin behaztekoa zela zoru komunaren inguruan hausnartzen hastea. Guri, bueno, ba, egitura juridiko-politikoa, egituratzea, Euskal Herriaren antolaketaren inguruan pentsatzen hastea egokitu zitzaigun, eta konturatzen ginen, bueno, ba, zirela hainbat. Ez geneukala partekatuta ez da zeintzu zien kontzeptuak. Bat egin behar genituen edo zeren inguruan hasi behar genuen pentsatzen, ez? Eta berez, ja horren inguruan eskimo bat eukitea elkarrekin pentsatzeko, hori berez oso positiboa iruditzen zain niri, emango digulako aukera, lehen aipatzen genuen moduan, ba, gaiak elkarrekin lantzeko, eta gai bakoitzak eukiditzakeen adarrak ere, ba, bueno, integratzeko eta jakiteko ze punturaino gauden ados, eta ze arlotan, bueno, eskenatoki diferenteak egon daitezken, eta eskenatoki horiek lantzen az gaitezken, ez? Beraz, nik uste dut, hori dela prinsipio, ze Eusko Ikaskuntzak fase honetan egin dezaken lehenengo ekarpena hori izan daiteke? Bai, eta gero, suerte apur batekin, hori lanabes moduan, horrek aurrera egiten badu, lanabes bat izan dezakegu guztiok ere, ez? Ba hori, nolabait tresna erreminta bat etorkizunean urratsak ematen jarraitzeko,
ba, helduleku bat, ze orain arte ba, bueno, nolabait, ba, bakoitza gure esparruan, gure zereginean, gure kabuz ibili izan gara, edo gehienez ere ba, gure esparru txikian ba, gutxi batzuekin partekatuz. Orduan hor, ba, nik uste eraikitzeko dagoen erraminta hori, edo nabez hori oso importantea dela ere etorkizunerako, eta gero nik uste ere prozedura bera interesgarria dela, ez? Ba, urbelketa lana, eragile desberdinen arteko ba, hori konfiantza hartze hori, ez? Ba, elkarrezketaren bitartez, eta hori ba, ba, esan, lehen esan bezala guk izan dugun utxunea nolabait estaltzen ari gara, ez? Ba, gure arteko hurbilketa horre amaun komunean ba, konzeptuak eta proiektatu gure estrategiak eta bueno, pues, ez dakit ez konfrontatu ere, ez? Ez dugu zertan denak bat etorri behar, baina hori ariketa hori urtetan egin ez duguna, orain egiten ari garen hori, ba nik uste oso ere, oso ariketa interesgarria dela ere eta jarriko gaituela ba neurri batean beste eszenatoki batean, ez? Aurrerako urratsak eman alizateko modu errazagoan zalantzari gabe. Gaina nik pentsatzen dut behin eskema bat partekatzen dugula eta egia esateko lujo bat izaten ari da partekatzea bidea bera, ez? Ikusten dugu Euskal Herrian zenolako gaitasuna dagoen akademikoki, profesionalki, zenbat esperientzia trukatu daitezken eta zenbat gauza askotan, zenbat arlotan ados gauden, ez? Eta eskema hori partekatzen dugunean ikusten dut errezago izango dela ere mahai bat sortzea. Mahai baten sortzen direlako azkenean lanabesa gero lanean jarraitzeko, ez? Momentu honetan apur bat iruditzen zait eragileak eta pertsonak eta gaude batzuk Martera begira, beste batzuk Saturnora begira eta gure arteko sinergiak eta ba, ez garela gai ondo uztartzeko. Baina aukera izan da, ja partekatuta eskema bat errezago izango zaigu elkarrekin, zateko, bueno, ba, bai, parte honetan ados gaude, beste honetan ez, beste honetan jarrituko dugu konfrontatzen, baina arlo honetan bai, parte hartuko dugu eta gainera positiboan bakoitzean esparrutik ba, ekarpenak egiten ari jarritu ahal izango dugu ez. Gobernantza demokratiko berri baterako nolako urratsak ematerakoan ba hori komentatzen egon gara ba bizka bat ba iraultza txiki bat behar dela horretarako, ez? Ba daukagun ohitura eta bueno, pues ba historia eta gainera pues instituzionalizatzen modua ba pasibitatera eta ezerezera eraman gaitu. Jakina, lehendabiziko oinarrizko zera printzipio bada onartzea, ba, gaur egungo sistema instituzionalaren ordezkaritzaren sistema instituzionala mugatua dagoela. Agian beharrezkoa da, baina oso mugatua da. Noraino iristen da. Hor gainera badakigu zer gertatzen den, ez? Ba, azkenean ba, horretara iristeko azkenean presio taldeek, lobiek, diruak, merkatuek indarra handia dutela horretan ba, nolabait profila zehazteko garaian. Orduan, muga hori ezagututa eta gainaz nik uste hori sanoa dela hori errekonozitzea, ez bakarrik ba, posizio ezkerreko posizio batetik edo posizio iraultzaile batetik. Nik uste hori edonork onartu dezakela, ez? Gaur egungo sistema honek dauzkan mugak. Orduan, ezinbestekoa da, ez? Parte hartzearen dinamika ja, bueno, sendo bat eta instituzionalizatu bat bideratzea. Nola egiten den hori beste kontua da, ez? Ez da erresa definitzea. Baina argi dagoena da hor prozedura, gobernantza demokratikoaren prozeduran hasteko aktore edo eragile guztiak behar ditugu. Zilegitasuna behar dute eta hori ez da beti gertatzen. Naiz, aktibatzen direnean nolako gobernantza demokratikoarako prozedurak batzutan, kontxo, ba, hauek interes pribatua dituzte, beste, sindikatuek, kontxo, hori korporatibistak eta besteako gehiago ez dakiz zertan ari diren edo sektore, oso sektoria dira. Orduan, arrazoi batzuen gatik eta besten gatik eragile batzuen legitimazio batzutan zalantzan jartzen da. Orduan, hori, ba, nik uste printzipio bezala, ba, hasteko, ba, onartu egin behar dela, ez? Aktore guztiek zilegia dira eta beharrezkoa dira prozesu, gobernantza prozesu demokratiko bat bideratzeko, ezinbestean.
Gero, jakina, hori gobernantza demokratikoaren prozedura oso interesgarria da, baina beti ere parte hartzea nolabait printzipio batzuen gainean eraikita, eta nik uste baloretan eraiki behar dela. Eta baloretarako, nik uste esango nuke agian helburu nagusia izan behar duela, ba, onartzea azkenean ongizatea edo interes komuna dela, zera, ez, balioztatu behar dena. Pribatuak ere legitimoa dira edo zilegia dira, zergatik ez, nola ez, ez? Azkenean ba, ezinbestekoa da, baina orientazio, funtsezko orientazio batean lehen etxi behar den zera elementua da hori, ba, ongizate komuna bilatzearena, eta horretan, bueno, oso, aktore guztiek bat etorriko beharko lukete, ez, horretan. Eta azkenean da, ba, elementu importantea da prozedura demokratikoetan, ba, azkenean mekanismoa bilatzea ezinbestekoa da, mekanismoa bilatzea nolabait konfrontazio prozesuak era nolabait bideratu batean jartzeko. Horrek ez du esan nahi konfrontazioa ez denik egongo beste arlo batzuetan, baina bueno, prozedura, gobernantzaren prozeduretan konfrontazio hori bideratzeko tresnak ezeatu behar dira, ez eraiki behar dira. Orduan nik uste horretan ba, gozatu behar dela gobernantza demokratikoa. Nik bai ikusten dut gobernantza demokratikoak eskatzen duela, zuk ondo esan duzun bezala, gogoeta sakon bat, ez? Orain arte nola hartu izan diren erabakiak, ez? Erabaki publikoak danoi eragiten digute eta dano daukagu interesa hori ondo kudeatzeko eta egin behar dugu eta orain arte gutxi batzuen artean hartzen diren erabaki horiekia gero behar bezala errezagoak diren gero praktika eramateko edo zailtasun handiagoak sortze dituzten, ez? Eta zentzu horretan Euskal Herriak badauka oso adibide eta praktika honak, nola betik gora hartzen dakizkigun ariketak, eta niri asko gustatzen zait eta interes handia sortzeit iparraldeko egituratze prozesua. Ze, han aurkitu ziren ezezko baten aurrean, ezinezkoa zen erakunde propio bat izatea. Bertako eragileek ezezko horren aurrean elkartu egin ziren, eta hasi ziren irudikatzen etorkizun bat amankomunean. Nola nahi zuten beren lurraldea 2010. urtean, 2020. urtean. Eta irudikatze ariketa horrek, eta proiektu komun bat eukitze horrek lagundu egin ziren erabakiak nola hartu behar ziren zaintzera. Eta bidea zilegitasunez egin behar zutela hori oso ondo barneratzera. Eta printzipioek bere ganatzen dituzunan zu zeuk erabaki bat hartzen duzunean ez duzu beti aurrera egiten, bezik eta atzera ere begiratzen duzu. Eta azkenean gobernantza demokratikoak nik uste dut horretan bai aurreratu egin da, eta ez bereziki ezkerraldeko ingurukoek, eskumako, Europako doktrina guztia gardentasunan oinarritzen da, eta demokrazian sakondu behar, beste gauza da gero ze aplikatzen duten, baina teorian behintzat asko aurreratu da, eta egia da falta zaiguna praktikan ipintea, baina bai begiratuko nioke edo gustatuko litzaidake begiratzea Euskal Herrian, eta ondo aztertzera guk ditugun praktika honak, hortik asko daukagulako nik uste dut ikasteko. Bai, iparraldeko aipatzen duzu, baina ezin dugu ahaztu hegoaldean ere eman diren gobernantza prozedura batzutan mugimendu sozialekin lotuagoak, esate baterako ikastolak, ez? Beste batzutan lotuagoak agian instituzionalizazio prozesuetan, hor eman diren, Gipuzkoa sarean adibidez egon zen orain dela lau-bost urte abiatutako prozedura bat diputazioarekin lotutakoa, eta hor nik uste eragile guztien parte armena ere bermatu ezen nolabait. Hor praktika guzti horiek perspektiba desberdinetatik begiratu behar dira, eta hortik bere honen atera, efektibamente urratsak emateko aurrera begira irakaspide onak, praktika onak, hortik irakaspide onak atera, eta etorkizunari fruitu ateratzeko. Ez da erresa, ez? Nik uste dut hortan azkenean, adibidez, iparraldeko kasuan oso, kakotxartean, errazagoa zuten prozeduraren hastapena
ukoa zeukatelako eta zerotik hasten zirelako. Orduan hor edozein aurrerapena ere ba errazagoa zelako. Baina normalean hor interes konfrontatuak eta ja dagoeneko ba ezarritako interes batzu daudenean, ba hor zailagoa dira gauza bideratzen eta elkar lotzen. Orduan horregatik nikuste ba interes komunaren hastapenarena oso importantea dela kontuan hartzea ba, aurrera egiteko. Baina bueno, hemen Euskal Herrian baditugu efektibamente nahiko praktika interesgarriak hortik irakaspideak ateratzeko.